Gure helburua euskaraldiarekin da euskaraz hitz egiteko eta entzuteko prest dagoen jendearekin ohitura hartzea, hitz egiteko ohitura hartzea, eta azkenean gure ama hizkuntza dena nagusitzea. Gero, gazte garen heinean ere gure zirkuluan euskara gehiago erabiltzea eta hizkuntza hau hezkuntza eremutik kanporatzeatzea. Eta Irurtzunen euskararen erabilera areagotzea eta esparru eta zerbitzu askotan euskaraz egin daitekeela ikustaraztea. Kaixo, ni Moja naiz, soy un chaval de aquí de Iturmendi, que llevo viviendo aquí desde pequeño. No sé hablar muy bien el euskera, estoy intentando aprender poco a poco. Y animo a toda la gente que está en mi situación que aprenda también, porque es un idioma maravilloso y creo que no vale la pena perderlo. Esan norbanako bezala gustatuko litzaidakela zenbait hizkuntza joera aldatzea. Zenbait unetan baliatzen dugu gaztelera aukera bakarra izango balitz bezala inguruan badugulako norbait erdalduna dela edo, eta hori aldatzea gustatuko litzaidake, hori da nire aldetik egin dezakedana, ez? Espazio ezberdinetan euskarari espazio gehiago ematea. Euskaldun bezala ulertu behar dugu erantzukizun badugula, eta ardura badugula, eta zenbait unetan saiatu beharko ginateke euskara hitz egiten, ez? Eta hori da gustatuko litzaidakena uharten, espazio gehiagotan euskara gehiago erabiltzea. Niri gustatuko litzaidake, Altsasuko herrian geroz eta gehiago euskaraz mintzatzea, eta jendeari aditzera ematia nirekin ere euskaraz egin dezakeela. Altsasuko herriak euskararako behar duen inertzia hori hartzeko euskaraldia oso garrantzitsua dela iruditzen zait eta parte hartzera animatzen zaituztet.